Hasi gaitezen berriro, baina oraingoan atseginago izaten saiatu. Aurrera. Hori hobeto dago, egin dezagun berriz. Ez, Ricky, txantxazale hori. Zertarako ikusi nahi ninduzun? Deitu egin aldizut ba. Asmoa bazenuen? Ez da, Mary? Aha. Denboraldiko azken gaua eta sekula baino maite minduago nago zutaz. Esan zer egin behar dugu? Tira, Ricardo, da osoa daukagu hortaz hitz egiteko. Gaur opera kantatu behar dugu. Opera kantatu? Zeu kantatu behar duzu. Nik oruko abeslari bat baino naiz. Ez esan olakorik. Esan beharra neukan, eta beste zerbait ere bai. Zer egin behar duzu gero, laspari arroputz horrek lehenago galdetu espadizu. Galdetu dit bai lehenago. Neire patua. Baina zurekin afalduko dut, Ricardo. Haupa, txampaina izango dugu. Musika, loreak. Laspari? Orduan ez, lorerik ez. Ni gabe etorriko zinelakoan Amerikara? Ero, maitea erotuta zaude. Zutaz maite mindutan nagoelako? Beno, ez zaude guztiz, oker? Baina nola iritsi zara ona? Oso erraza, leio ireki bat, detektibea eta hemen naukazu. Ricardo, ausartzea ere. Etxera bidaliko zaituzte. Edo bestela gartzelara sartu. Ez ditasuna, lastana merezi. Beno, eta Gatli jaunaren gana joaten bana izakian lagunduko dizu. Gatlibek zer egin lezake ba, laspari hartu zuen lehenengo. Zeo zer egon behar duguk egin dezakeguna.